Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Udaberria jatu da denen pozez eta horregatik Elizondoko udaberriko ferire etorriga gaurko hontan eta bi gauze berezi daude esan bezala, lehenbiziko sari lehiaketa 25. edizioa beti jenden bezala eta beste batetik bai Baztango gazta lehiaketa honen da eta ez galtzeko dena gaur honta etorriga eta bestek beste azinda batzuk ikusiko ditu tarten behiek eta behorrak. Kaletik eta etxera martxan jarri da lege berria, euskaraz Euskal Herria. Nerea Mortanelakin gaude indakoa baserriko nausikin esan dezakegu hemen ikusteu ari tarten daudela aurten ikusi du ez dituzela ekarri baina alare gogoz etortzeza, ez? Bai, hoi da, egunaz disfrutetzera, haziendak kustera eta gainera olako denborakin, pues egune tope bai, aprobetxatzera bai. Ikusten du aurten ez dituzela ekarri igual lande xentekin zabiltzalako baina aber espero duen heldu den urten ekarriko dituzelakoan. Bai, hoi da, urten egon gara dudatan, pixket kartzeko egerran egoera eta situazio eta zirkustantiak ez ziren onenak. Eta, erabaki dugu ezkarri, helduen urtean posible dugun karri, bai. Alar ikusteu, famili giroan gaude unbe politxokin, espero dut earki pasatzea zer modaukezu gaurko? Buelta bat man, goizean zehar, haziendak kusi, postu ekusi, gazna probatu, eta gero, etxaldera, bai. Gauza asko daude iteko, galetu bai zotre bai, nola ikusten dozon zuke una oso berezia denez, eta ebaizu bordakoa zanez, baserrikoa zanez, nola ikusten dozon hau adibidez, ari lehiaketak ze garrantzi daukene bai eusteko nola bate honei? Ari lehiaketak adibidez da, urte guziko lan bat, azkenean plazaratzia animaliek, kartzen duen lana, ez dela bakarrik karri eta jazta, garbitu barra dire, prestatu barra dire, txukundu barratuzu, eta ikusten da animalien lehanteak karri direla, bai, eta arras politek, bai. Azken baten igual batzui aztu itxezaiu, hemen bakarra ikusteu eta igual aztu itxezaiu komentatu dozon bezala urte guztin zehar zelan eskatzen don, baina gero igual bai lehiaketa bat izanez, sarik jotek eta igual horrek ere bai ikendo nola batxe motibatzea jendea, ez? Bai, nik uste dut dela hoi, ez? Nik uste dut prestigio edo, ez? Izen bat hartzea, ez? Ari lehiaketa irabazti horrek kartzen duena, ez? Ez dela bakarrik plazaratzea. Dela, hoi, ez? Nik uste dut izen hoi edo irabaztia. Eta gero, zure etxeko ari potentena edo oberena ekartzia eta denak eske gusten da, garbituek, txukunek, gibelekaldeko imoztue, adarrak adibidez buru beltzetan adar batzuk arraspoitek, arrasona, onak, eta baita burugorrietan ere bai, bada bakarren bat hor destakatzen duena, baina hoixen. Momentun jaketa ipatu dituzon berezitasunek badaukezo gustokon bat edo badaukezo esateik? Bai, hemen lehenbizko bi hauek adibidez gustetu dizkita honiz, oineken ez naiz ganarata, kustera, burubeltzak, egia da burubeltzetan aukera gehiago edo animali gehiago karri direla, burugorrietan baino, bastanen, hoi da, hartalde burubeltzak edo predominatzen dute, burugorrietan pena, ez dela hoi, ez dela inbertze, igual diferentzia handia bat dela, baina eskertzen datzutena, gu gehonek lehenbizkoak ez dugun ekarri. Eta pena, nik banoen pena, baina eske ez ginen arriesgatzen altorkartzera. Bai, eta hoxe baina, bada non hautatu eta bada zerkusi orden bai. Bai, egun paregabea tokatu zaiu, espero oso ongi pasatzea gaurko asko disfrutatzea, eta esan bezala heldu den urten zu ikustea hemen zurekin. Hoxen, a ber. Eskerrik asko Nerea. Zuei, aio. Naparrotik mundura egoa mugitu, koloreak eraman bizitza sentitu, erromeria ez diliteke. Zigako gizon elegante honekin elkartu eta ja mintzaldi txiki bat hartu du, esan dio etortzezala, ez? Urtero lege bat bezala etortzezala, ez? Generalian etortzen ez urtero.
Badauzke zure bai azinda komentatu dozo harik, baina ez dituzo ekarri. Ez, zutu gara. Eta zertaz ez dituzo ekarri? Espaitiro bezein elegantiak. Baina nik uste esanen dola beste batek, ez? Igual nausik esatea ez litzeke komeni, esatea, ez? Bai, espaitu atrako premiek. Bueno, dena ez da premioa, gauze parte hartzea da. Bueno, generalien premio hartzeko tortzen dira. Erakustea pixko bat. Bai. Eta gaur ze asmo daukezo zeinekin etorri izan? Noekin, nietakin, ebentzen limite noak handa. Orduan famili giroan. Bai. Zer gustatzen zaizu gehiena feriontatik? Hemen? Harin asuntoa. Ariek, bapaino bertxea, daga erratio, nengo, denak. Eta Denak. zein da zure gustoko nahotatik ikusten dozonez? Gustokoena, Adar Zabaloi. Urte batzuk pentsatzen dut badauzkezola, orduan galdetu nahiko nizuke nola ikusten dozon ferionen evoluzioa, nola ikusi dozon, nola aldatu den, nola sentitzen dozon eman den aldaketa hori. Niretako nik ungik uste dut. Hora urtero, esete maite ununten, perie, kustot ungi. Zerbait ikusi dozo aldaketan bat eman dela tradizio aldetik edo urtero igual zerbait berrie ikusten da. Zerbait ere beti kamietzen, neurtu bat zintzuten, hori txekorra, hori zen hortzen erreta, partitu, hori zutiten urteuketan, hori diferentzia. Eta nahiko zinuke igual berriz. Igual, ez dut, ez afizionatara ire, baino enpin pixkat janginon, hola. Bueno, utziko zaio disfrutatzen zoragarri hontaz, eta heldu den urten bai animatzen zantzuek hartzea dena ez dela saria lortzea, baizik eta parte hartzea ikusteko denak. Bueno, zu ikustatik etorreik, Eskerrik asko gaurkoan gurekin eoteatik. Bai, aioa, zuri eskerrik asko. Musikak denak aldarazten ditu, piztia baretu eta barea piztitu. Saltxarako premirik inon baldin bada, nahi bada kale jira, nahi bada... Jose Lurretegi, ematen do denbo desente pasatu dela azkeneko aldiz zurekin egon ginena, behin berriz elkartuga, zure bai antolatzen dozu hau zinegotzie izanik, nola ikusten da barrendikolako hau, nola bizitzen da antolakuntza guzti horren ondoren? Bueno, urtero egiten den gauz bata eta urtero egite horrek beti errasten du antolakuntza ere, ez? Baina ere, beti ere bada zerbaitek kezkatzen duena eta, bueno, beti kezka hori hor dago, ez? Ja, bueno, Arronte feri herrikoia da, bertakoa, txikia eta goiza bat bakarrik eta, bueno, horrek ere nahiko arresten du. Esan dozon bezala, urtero iten da ez dakit badaukezon komentatzek igual helburu zehatz batekin iten duzuen, igual zerbait bereziki zerbait jatzen dizula atentzioa, igual baloren bat transmititzeko edo? Bueno, helburua azken finin bertako hartzaia garatzen dugu, zertik gaurkoan protagonistak dire ahariak, aharien lehiaketa da. Beste azindak pixkat erakusteko kartzen dugu zerbait, nio gutxi. Eta, bueno, arena da lehiaketa modura egiten duguna eta pixkoat bentzat hartzai bakoitzak izan dezan aukera do modua bere azindak edo bere ahariak erakusteko eta lehiaketan parte hartzeko, ez? Eta, bueno, batzuendako importantea da, bertze batzuk berriz ez dute garrantzirik ematen, eta, bueno, horrela, ez? Baina, bueno, helburua azken finin da, bertako nekazari, bertako hartzaileak aukera bat izatea, eta horren arritmoa, pues, bueno, artisauakin eta dantzari, txistulari eta honekin, goiz bat polita pasatzea, ez? Eta, bueno, eguraldia honekin, honiko beki. Eta ze puntutaino uste dozo sari banatzea hau eta lehiaketa honek balio dola nola bat sustatzeko abeltzaintza eta harin arraza autoktono honen berrikuntza? Sustatzeko ez dut uste hainbertzeko baliorik baduenik, ez? Sariak eta zerbait badira, ematen dira, baina pixkoa nahiko simbolikoak ere dira, ez? Orduan, ez dut uste honek bultzatuko duenik jendea hortara dedikatzera eta historia inundik inora, baina, bueno, gutxienez behinpin aukera bat izatea, euren ahariak hemen jendeen aintzinean erakustea, pero ez da gutxi, ez? Eta, bueno, gero, zerbait ordaintzen zaio, baina pixka bat nahiko simbolikoa da, ez? Bueno, hortaz aparte bai komentatu dozu daudela bertako produktuke bai salmentan eta nik uste horrek ere bai eta bai kulturekin lotzei badantzak, txistuketa horrek denak nola bate eune borobiltzen dola, ez dakit nola ikusten duzune bai garrantzi ematei horrei. Hori da, ez, azkenin hori nahi dugu, ez, gure
gure azindak, gure ekoizleak eta gure dantzariak eta gure txistulariak eta denak aukera hori izatea egun batin elkarrekin, ez? Eta, bueno, aski polita da, bertakoa, eta bertakoak espadu zaintzen, pues, gaizki gabiltzez, eta, bueno, hau da, pauso bat gehiago. Esan bezala pauso bat gehiago indu eta bertatik bertarakortan ebai, heldu den urten eta ez joan ezain urrutire de, pentsatzen dut udazkenen berriz hasi beharko duzuela prestaketa lanakin, ez? Bueno, hemen egiaran bastanen 3 feri izaten dira potente, samarrak 2 potenteak eta gaurkoa, ez? Gaurkoak, bueno, duen indarra du. Baina, bueno, Uirailan egiten da Pirenaikaren feria potentea da, Euskal Herri mailan eta kriston jende pila mugitzen duena, eta, bueno, guretzak ere garrantzitsua dena, ez? Eta gero, udazkeneko feria berriz, ja hori ja herriek antolatzen duena, Elizondok, eta hortan berriz, bueno, hor mundu bat biltzen da, hor azindak bakoitzak berak nahi duen bazala ekartzen du, osea, ez da gonbidapena ekartzen, eta gero hainbat postu, eta da zabaldua ez bastanera, baizik leku guzitara, ez. Eta, bueno, gaurko feriak eskatzen duna da, pues, bueno, azkenin hilabete bat lehenago, hilabete bat erdi lehenago hasitzen gara permisoak eta eskatzen, eta historio, eta pixka bat urteroko pausoak ematen. Bueno, Jose Luba, eskerrik asko, gozatu eta disfrutatu asko une, eta ja ez dizot sartuko jaleoitan laneako, eta eutxi eun honei, eta badakizo, eharki disfrutatu. Mila esker zori. Nahi duzuen erako gu hemen txegara. Koldo Goyenetxea Maiurtara feritan aritu da, eta nola ez ezintzun galdu gaurko feri ez, Koldo? Baiz, benetorri gara, erraen dut. Hasi naizela, orai urtioketan, jubiletut ondo lehenu enituen egun dio torri, eta hori baitu gaztiet, oztenez gustora tortzen naiz. Lehen lan handia zineuken orduan, eta jubilazioak eman dizu egual aukera gaurko unonte etortzeko. Bai, eta haziende beti maite dut, eta bueno, pues, gustora basten dut. Horai pixket kusi hazienda, eta etxera, eta bai. Oso berezia da, baina igual etorri zabakarra hazindak ikuste do, beste zerbait badaukezo iteko gaur. Ez, haziendak ikusi, eta gero etxera, eta bai. Eta ari lehiaketa zer moduzko ikusten dozu aurten? Bai, bada, ari politikiko horrietan da gutxi, beste buru batzetan bada ari hauniz, eta hor, guezak izin dute lan polite, bai, behizten, bai. Aurrekurtekin konparatuz igual zerbait gehiago gustatu zazona edo etzazona gustatu badaukezu esateik? Bueno, nik usten dutena buru beltze jaz baino gehiago dela, eta buru gorrietan pena da, gutio dela, bai. Eta zer uste zoin barko litzekela orduan buru gorri gehiago sustatzeko edo nolabait gehiago ekartzeko? Hoi ez dakit, gu amaiurren iten dugu lehik, ibiltzen gara etxe, lan iten, eta azkenean buru berazten duzu eta ekartzen duzu, lan haunitzin behar da, bai. Bueno, antolakuntzari gero esanen diu lan pixko bat gehiago itxeko hendik ez du. Bere jakinen dute zela, eta honik ez nahi zazten dut. Ni badakit amiorko kontu nola den, inbar dela gibiletik gibili fuerte jendea biltzeko. Alainen du eba, eta bueno, ontaz aparte pentsatzen dut zerbait plan bat edo zehasmo daukezo gerorako? Ez, orai hemen diganta etxera, eta... Eta bale? Bai. Ardiekin egin behar dugu lan pixkete etxean, eta hola bai. Bueno, esperot gero gelduko zala gutxinez ardi gazta lehiaketa ikustea eta dastatzea, edo zer? Hoi ikusiko du, bai. Hemengo akitik eta ikusiko du lehiaketa ariena, premioak eta mate ikusiko du, eta gero ingara. Bai. Bueno, eguerdi arte honenga eta berberriz topo itxe untoki hortan, Bueno, esker. Eskerrik asko, Koldo. Zei, gero arte. Taberna kaleta plazan, sartzen eran non esai. Hemen gurekin izaskun Zederna Garalurrekoa dago eta parte hartzen dozue ebai antolakuntzan, badaukezu esatek nolakoa izaten den zuen parte hartzea? Bai, pixka bat koordinazio lan guztiak egiten dut. Pixka bat, Baztango udalan arloko zinegotzi bat dago, Jose Lurretegin eta berarekin aritzen naiz pixka bat gauza guztia planteatzen. Orduan berezikin deitzen ditut artisauak eta ekoizleak, bertan aurten ikusiko duzuenez 20 bat animatu dira Udaberriko feria honetan parte hartzeko, eta gero baitare animaziorako txistulariak,
dantzariak, guzti horiek deitzen dut ere, eta pixka bat ere prestatzen dut, baimena askatu behar da, Nafarroko gobernuan atzienda biltzen dugulako Zemengo plazan, baita ere tramitazio hori egin behar da, baimena eskatzearena, eta gero ere, ari lehiaketarako bai oinarriak, eta pixka bat, hartzaiekin kontaktua aurretik bai Joselu eta batzutan ni ere, egoten gara ziurtatzeko parte hartze minimo bat izanen dugula, ez? Parte hartzetaz hitz egiten duzu ez dakit igual zailtasun batzuk edo eondien urtero zurtero egiten duzu hau, baina igual, jende gutxio animatu den, jende gehiago animatu den. Ez, gutxi gora bera, egia da ditugula ia betiko hartzaiak, gure asmoa izango litzateke ere gazteak animatzea, batzutan heldu dire gazteak gurasokin batera, baina ia erronka izango litzateke gazte gehiago animatzea, ez? Badire gazte batzuk baserritan lanean aritzen direnak, eta arduan bai gustatuko litzaigukela bertan parte hartzea. Bai etortzen direla, adibidez Iruritakoak gazteak dire, Almandozko kasuan ere etortzen dire gurasoekin gazteak, eta arduan hori da pixka bat erronka. Erramar dugu aurten lehiaketara 30 buru aurkeztu direla, horietatik 6 gorriak eta gainekoak buru beltzak. Zederna Galurtik etorri zatea ez dakit landa ere egiten duzue lana badakizu nola dagoen sektorea, galduz dio bai Joseluri, baina nola ikusten duzu hau berezik igual sustatzeko eta bai sustengatzeko nola bat lehenbiziko sektorea? Bai, nire ustez horrelako feriak beharrezkoak dire, zeratik da pixka bat ikustarazteko baserrietan lehendabiziko sektorian egiten den lana, ez? Eta arduan gainera gaur bezala eguraldia laguntzen baldin badu ikusten dugu hurbiltzen dela inbertze jende, bai bertakoa, bastandarra, baina baita ere iparraldetik, Gipuzkoatik edo bertze tokietatik, ez? Baita ere turistak batzutan gustoko izaten dute toki horiek, baina niretzako garrantzitsuena da baserrietan lehendabiziko sektorian egiten den lan hori ikustaraztea. Bai. Eta hortakore bai igual lehiaketa bat izategatik eta sarikiotiatik igual bai ematen do aurrera pauso bat edo nola bateko motivazio edo nahi bat seitzeko edo nola ikusten duzu? Bai, azkenian, hau erramar dugu dela bertako lehiaketa bat, ez da lehiaketa adibidez iraian egiten dena da bertze mailako lehiaketa, baina, beti hor pixka bat lehian aritzearena bati motivazio puntu bat, ez, sortzen du, eta arduan polita da, eta baitare pixka bat isladatzeko hemen urte guztian zehar egiten den lan guztia. Honekin utziko zaitu eskerrik asko izaskun kontatutako guztiengatik eta berreldu den urten ere bai zer nolako lanakin bukatzen duzu. Bai, mila esker zuei ere. Pixada gure hitzak, bizitatu eta bizitza, herririk herri zuen pozgarri. Jon Etxaide erratzukoakin gaude, beti ekartzen ditu Burgete arrazako behorrak eta zaldik ferionte, eta pixkoat komentatzeko lan handia eukitzen duzuela pentsatzen dut gaurko unea jatzeko, ez? Egunon, bai, gaurko unean aiatzeko, goizetan goizik ikitzen gara, eta azten gara gargatzen, gaur berian hasi gara gargatzen, eta azkenean lasatu dire, ereinuek, izton movida, berriz desgarratu dugu, berriz hasi gara gargatzen, eta betiko afera. Pero azkenean maite dugu. Goiz esnatu beharko izan za, ez? Bai, beti badugu jalioa. Pero azkenean polite da, azkenean hartzen dugu eta. Nahi izatekin, hoixen. Eta zenbat ekarri dituzu gaur kontan? Gaur karri dugu 16. Karri dugu ereinuek, eta lau bat begor eta potroa 2 urtekoak jarritu dugu. Era guztoko bizkai jendea, hori nola lude temporada zaldiena, saltzen da bakarron bat, beti. Ikusten dut kriston elegante eta politek dauzkezola, handik daudela. Komentatu dezazkezo ze berezitasun dauzkean zure etxeko arrazan? Gu beti izen dugu begorrak, aitek eta osabak eta gu segitzen dugu beti. Eta beti da afizion bat handia. Eta horrei semia segitute eta alabak ere bai, eta beti segitzen dugu ez dakit. Nolakoa izaten da zaintze hoi? Zaintzea, urte guztia badalana, urte guztia. Eta ez da bakarri hartzen da gero belaiak eta dena, eta
badu bastante lana, hemen ez da bestik, Ez. Eta hori erditzen nahi dire begorrak eta baute bere lana. Bueno, azken baten gaurko une igual lana ekartzen dizu aurretik eta ondoren, baina guain pixkoat relajatzeko ja behin jarrita dauzkezuela erakusteko esperot pixkoat lasaitzea edo zer. Bos bai, orai erresa da, lotute erresa da, pero hemen hartzia, eta orai beharriz mierda gargatu, eta eraman bere lekure, eta bakotxa bere lekuen utzi, eta txarrena da, limizia prestatu eta garratu gamena, eta orai erresa da. Hemen egun behu gustoran basteko. Bai. Hartuko duzu eta artetxo bat pentsatzen dut lan utzi eta ikusteko hango postuk edo zer egun guzti hemen onbazo vigilantzi. Bai, indu buelta bat. Gaur ikusi behar du, baitu lagunek ere bai, hartzainak eta dena, eta ikusi beharko du behar atzienda ere bai, aztekatu dute. Gero, bazkartzeko demoriak egiteko kritiketu, zintzen da. Orduan badaukezu egun luzatzeko asmoa pixkoa. Gero badu bazkari eta hori entzutzen gara denak, nekata zeri guztia eta gustoran. Bueno, egun seguro nago earke ospatuko dozola aitzaki honekin. Bai, gaina denbora trada elegantia, denbora trada espeziala. Bueno, ikusten du pixkoat gorden zaudela euskitez, baina denbora bikaine earki pasatzeko. Bai, elegantia. Eta jende handiako ere bai guztan egoteko eta jendea badugu atratzeko. Ja, limizko feria direta. Bastiko dugun, Bueno, ikusten du ilusio handiz gaudela denak, eta esan duzun bezala egueldi honekin jende askoa edabiltzen momentuz, eta espero dut, esan bezala lortzean zerbait esaltzea edo norbatek fitxatzen donotako bat. Bai, hau nintzen dute ikusi, eta igual ez dute du zerten hori, eta igual bertik azten dira telefonokin. Lako zale ikusi nuen, ez ez dago saltzago, eta bete hartzen da. Erakutsi zazten da. Bai, erakutxien behar da, feritan. Nahi behitzu salduen behar da erakutsi. Bueno, eskerrik asko jon gurekin eotxetz gaur kontan, eta badakizo earki bazkaldu eta earki ospatu gaurko une? Pastiko du gustoran. Bazkaldu eta gero igual trau batzuk eta gero etxerat. Seguro nau, ja eune kompleto. Bai, gaur egune kompleto. Gaur hola da, egune. Eskerrik asko, jon. Bueno, paston gizuek ere bai, mil eskera uniz. Gero arte, agur. Berden gaztean nola zarrak, mugitzazu eizarrak, hemen bai gatoz, trikiti xaioz, elezago jentar. Irunetan nini, bikotea laia, irunetan nini, musikan da jaia, azken aldi hontan, hartu dutu saia, soinua jotzen aztekua berak duela naia. Itxasotan nini, atzerak da aurrera, itxasotan nini, rolla txarrik eba, baina susmoa dut, ordun ez aukera, pandero astintzen hasi nahian da bilela bera. Soinuan, alperri gari aiz, soinuari begira ikusi izan hau maiz. Mugako ditun, izerdi aldi latzak, nik adinaz garmugitzerako behatzak, baina hori nahi badunto trikiti xartzak. Iritsi zaigun azken momentua, tori panderoa nire instrumentua. Mezigitunan pila entxeguon, ekarri trikitixa eta begira egon, hainbertzen saiatu beharrik agizegon.
Zaltzaizu iruditzen ola hobe gabiltzala, ez dakizen baten zule pentsatuko duten ala. Hobe dugu segitzea, orain artean bezala, ni txikitan ni pandero, hori delako normala. Hobe dugu segitzea, orain artean bezala, ni txikitan ni pandero, hori delako normala. Nezen siesteko higo, garen tamadura, azkar iritsi gara, agurran ordura. Horren mila etorri gara txasura, tapiztu nahi genuen sua altxatu da. Horren mila etorri gara txasura, tapiztu nahi genuen sua altxatu da. Eba! Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Xaldubikin elkartua gaur kontan ikusten du behi kuadrille batek arri doztola, zer dela eta hasi zinen zu honekin? Bueno, Juan Cruze gordun bere garaian oain dela 5 bat urte edo esan zigun pixkat ferie berrez pizteko ja ekarriko genuen zerbait hazienda eta orduan geroztik ja ohitura hartu eta ekartzen ditugu. Beitu. Da zenbat ekarri diotxozo gaur kontan? 6, eta txaltxiki bat 7. Ze arrazakoak die, badaukezo... Pireneika. Bai. Eta badaukezu esatek ze berezitasun dauzkeen arrazak, nola ikusten dozon jende... Bueno, horren gain hasten bagera ja gaizki biliko beraz, eta denek ikuspuntu desberdina ditugu. Ez dago arrazan arau garbi bat ni uste. Eta batzu bagoazi buru batera, beste batzu gorputza askora, orduan ez dakit. Nik arraza ez dut ulertzen, niri gustatzen zaizkit eta oki nahi naiz. Bueno, gustoa da gauze, eta orduan galdetu behar dizut zergatik gustatzen ezkitzon eta zergatik hautatu dozon arraza honengatik. Hombre, Pireneika beti da nik gustatu zait, bere buruko alaitasun horrengatik, eta saiatzen naiz buru horren alaitasun hori mantentzen. Ez balin badu buru alaitasun hori, niretzako ez dut kontsideratzen Pireneika. Eta gero adarrak ere eduki behar ditu, nire ustez, naiz manejorako adarrik gabe laneko errezago den, baino da nire ustez berak behar duen erakutsi behar duen gauz bat, eta ez dakit doain bat edo ez dakit nola esan, da arraza dakien gauz bat. Bai, adarrak eta horra erdili irantzen, eta horako gauzak, bai. Oso ikuspuntu berezi eta politio da nik uste. Ez dakit. Eta erakusketa honek balio dizo zerbatetako esan dozu azken baten ohiturekin hartu doztola nola bate releboa? Balio, ganadoaren noblatzen duzu, hazienda beti eskutan ibiliz eta tranquila izaten dire, eta azkean erakusteare gustatzen zaiku egiten dugun urte guztiko lana, claro. Eta hortako erakutsi zaitu zure bai, kamara aurren atean. Ez zait gehiagi gustatzen eri hau, ez. Eta gero plazak duena ona da, entzuten dituzu, nola esaten da, eta gauz onak, eta gauz txarra. Behar duzu jakin danak onartzen. Bat etorrikoa, eta hortik ikastene bai, eta berriz. Bai, bueno, ikasi, ez dakit ikasi, baina ikasi mentzat onartzen, batek esaten aldu, pues unek hau akatsa uzakek, bestea dake, holoko gauzak. Bai, ikuspegi asko daudela. Ikuspegi asko, bai. Eta hoxe. Aber, ez altzan asko urrundu behar tokiontatik edo zerbait egin behar aldozon postuk ikusi edo gaurko egun ontan? Ez, hemen inguruan ibiliko naiz, eta gero aharien lehiaketako epaimaila egiten dut. Epaimaieza? Bai. Eta nola ikusten dituzo? Hemen zutaneare arten bakarra izketan, Ondo, badire ari politak. Gorri eta gutxi antzen oain, baina, bai, ez dire urtero berdin tokatzen, igual ariek ez daude urtero prest ekartzeko moduan, eta, bai. Baina, ariena iduritzen zait aidela pixka takatzen. Eta aidela akabatzen, ez dakit, jendeak erota ari gutxio ekartzen du, hola, takit, zerbait beharko litzaiake arien hau berpizteko. Eta zer uste dozu izan marko litzekela neurri hori? Ez dakit. Iparralden egontzan erdia akabatuta eta hoen berriro berpiztu dute askoz. Lenguan izan zen iparralden, nintzen izaten izan, eta ez dakit entzun nuen 200-300 buru bazagola, baina nekazari hartzai batzuek eman zituzten ardiak ere. Orduan, diruko puru pixkatekin, azkean dirua behar dugu mugitzeko, danek bezala. Eta gure laneko ordua ez da ordainduta. Ez da ordainduta, baina
bai, hoixe. Bueno, bai, iparraldeko eredu hori, iparraldera jamarko seitze, eta ber igual heldu den urten zerbait berpizten denarin aldetik, eta bueno, zure bai seituko dozo hau azten, eta erakusketan hanka ber zerbaitetako balio dizon baita ere, bai, diru hori lortzeko. Bai, bueno, niri ematen diate zehozer, zehozer ematen diate, bai, baina, bueno. Ni uste harien dako hori behar luketela igual ardi batzuekin, edo ez dakit. Hori beharko zen eseri eta solastu, eta zenbat eta haino udaletxeak alduen ere diru ordaindu, behar dira gauz asko ikusi. Gauze asko, bai. Gu besten dirua errez banatzen dugu. Oi, bai, oiala da. Bai. Ba, eskerrik asko hitzok partekatzetegukin, eta espero dut txintxo portatzea gero lehiaketan epaimai ezan ez, eta ikusiko du gero. Vale, ondo, venga, gero arte. Bai, aio. Dezentzia esteko gigon garen tabladura, azkarri iritsi gara, agurran ordura, horren mila etorri gara txosuran, tapiztu nahi genuen sua. Donestebeko frantzesak elkartu ga hemen Elizondon, beti etortzen altza gaurko ferire? Bai, beti etortzen gara. Beti lehenago Gazterun hazienda saltzera, porque saltzen zen gehiago, eta guain bakarrik etortzen gara egoteko gendiri, eta zebatxe saltzeko balimate galdetzen, eta pixkat entetu nola dagoen afera, eta gauz horiek. Orduan gehiago ikustea parte hartza baino, ez, aldatu duzu? Justera eta parte hartzea, erosketa, bueno, zebatxe datatzen saltzeko, igual saiatzen gara erostera, hor bada potro bat badula batek, eta ibilin pixatratun. Momentu dute ez dut erosi, pero hor da bila afera. Bueno, guaindik eune bakarra hasin da. Bai, guainik hasi berria da afera, bai. Denbora ederra dugu, hori principalena, bai, india franko bada, haziendera bai atatu behia, zaldi batzu, ari gero premiotako, eta bueno, ambientea franko makoa. Bai, denetik badau. Bai, badau denti, bai. Zer gustatzea izo gehiena gaurko hontaz? Gustatu gehiena? Bueno, pues, tratatu gentikin, eta gero itxien dugu bazkaldu, eta hori ere bai hona zaten da, bazkari eder batin. Hoi hona izaten da, hoi ongi sartzen da. Hota sartzen da ongi, pero bueno, pixkat, ibili hemen ambientean, gure lanako negozio nola den, pues hori ibili pixkat, gendikin. Beraz, pixkoate bai etortzeza, asmoakin negozioa nola bat eseitzeko, baina baita ere bai pesta pixkoat itxeko, ez esan diezonez? Bueno, besta bazkaldu lasai, demora batez bai gehiago. Ardun bestaik gero ez? Besta ja tranquiltxiko, maianan lasai egon. Bueno, oire hona da, oire hona izan. Bai, non gustora egon, bazkaldu ongi eta trago bat oeste eta venga, animo. Beitu. Eta nola ikusten dozu adibidez ari lehiak eta asko dela komentatzen uain, hau dela azken finen eunontako gauze berezinetako bat? Bueno, hori da berezia, porque batute zebat ezateko, porque beste aldera nola ez tein hazienda saltzeko kartzen eta eso, orduan badute hor, gauz bat ditxeko premiuman, eta kursi bat eta beste nola diren, eta hor bada pelea pixka eta ber nola ematen duten premiuk, eta du bere salsa pixka hor atratzen da. Hoxe, salsa horrek ere bai ematen dio puntu gehi plus bat esan dezakegu. Bai, gau ematen dula, porque espada hori, pues ja, triste geritzen da fera, haria pinpun, pero ematen du salsa bai. Bueno, seguro nau bik ez gala aspertu behar gaurko egunez. Ez ni lo que ez, ja lasainago eta... Ja denak betek. Ba, ongi. Bueno, eharki ospatu gaurko egune, eta belaxe berriz elkartuko ga beste feri baten, espero dut? Donesteben zein duzu, Iruti, bueno, Santa Cruz beste Orzil da feria Donesteben. Botazazo mezuet? Maiatzen 3 da Santa Cruz, eta gero beste Orzil hortan da feria. Bale. Bai. Espero du handenak berriz elkartzea eta beste elkarrizketa bat inauzutabik. Bai, hori espero du, zinon gazta txarra espagerak usten da. Hoixen, ja, segitu barra elkartzen. Bai, segitu bardu. Bueno, eskerrik asko Donestebeko frantzesa eta utziko zatu egune eharki ospatzen. Bale, eskerrik asko, zuk ere bai ospatu pixkat, Nik bai, nik seguro. Pensatzen duzu baiet. Gaztia eta eso inbar da, ez utzi geroko, por si acaso. Kasi naizot, gauzek eroko ez ditut. Bai, eroko ez dut utzi behar. Majo, venga. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere, bai. Gaurko ekitaldiaren barnean urteko gazta temporadaren hasiera edo gazta berriaren irekiera izaten da. Bazanen gerota gehiago gazta egile, ogasma egile daude, hortaz postekoa da, fama handikoak ere baditugu, horrek ere lagunduko duzu horik ezki, mendi animatzera. Aurten gazma egile berri bat dugu Bazanen,
Azpilkuetako Jesus Zelaieta, Azpilkuetako Gasna izenarekin. Ibiazabal jatorrizko izenaren barruan eta Arzai Gazaren barruan. Hasi dira, lehendabiziko kosetxa saltzen, urtarrilean hasi ziren gasna egiten eta erran dezakegu gaur probatu duguna edo probatzen ari garen gasna hori aurtengo lehendabiziko gasna horietik bat dela. Horretaz, urteroko temporaldiko gasna puskatzea egingo dugu, hortarako Jesus Zelaietak puskatuko dugu gasnari, zeraz nahi duzunean. Aurtengo gasna berria. Hori zen da, txalda handia bai. Suerte handia badiogu Azpilkuetako gasna izenean salduko den gasna horreri egilei durik ezin, mila esker eta suerte handia izan. Izango duzu, aukera hori izango duzu. Bueno, hauxe izan da Elizondoko Udaberriko ferik aurten izanona, eta badakizue, duzela. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.